bestelako zera izan zerik. Alakoetan beti, bueno, irekiera o itxiera ekitaldia jartzen dugu, beha, bueno, itxiera baino, eskerrak emateko, etorri zadetenei, parte hartu duzuen hoi, aurretik gai guztiak lantzen horre lankide izan zaitugun hoi, zaituztegun hoi, nik hori, gaurre bi egunetan, atara dira, nik uste, bueno, bostitz, niztate gakoak izan daitezkenak, atzo Albak aipatzen zuen udalek badakatela modelatzeko gaitasuna. Ta asko gustatu zitzaidan, ez? Azkenean jardunaldi hauei udalak eragile izena jarri genienean justu horren bila genbiltzalako, ez? Udalek badakatelako modelatzeko gaitasuna eragile izan daitezkelako. Atzo eratara zan, ta gaurre berriak hitz hori jaso du, proaktiboak izatea, zut hori izan dela beste gakoa, atera zan borondatea, eta hori ikusi izan dugu gaur ere, ez, ba, ermu batzuetan, bueno, korpus juridiko aldekoa ez denean ere, borondateak, zerezena eta zeregin handia duela, aukerak, badaudela, eta, bueno, ikusi dugu praktikera edugarriak ere izan baditugula. Egia da, hori litzateke aurkia, badakagu ifrentzua, atera da baina goiagotan, oztopoak, etorri dira, ez dakik guztien etorriko den, beha, bueno, horre atzo, bai Albak, bai Inigok, eta gaur ere Inaki gaipatzen zuen, ez dago azakigu auzitegiek eskonstituzionalak, ez dago auzitegiak zer batziko duten, udal dekretuaren kaira, udal legearen kaira, baina, bueno, egia ere bada, bidea badakagula egiteko, elkarlanetik, eta baina ere Josebak esan duen bezala, lankidetzatik. Hortaz, bueno, mila esker, eta orain probestu eguna, eguraldi honare ekarri dugu, hortaz, Donostian eguna pasatzeko egune ikaragarriona. Eskerrik asko eta hurrengora arte.